Gaur Foru Gobernu Kontseiluak besteak beste honako gai hauek onartu ditu. Gobernu Kontseiluak Arabako mendekotasun araudiaren aldaketa onartu du, estatuko legera egokitzeko, alboko esklerosi amiotrafikoa eta konplexutasun handiko beste gaixotasun batzuk dituzten personen bizi kalitatea hobetzeko. Horrela, arau berriak muturreko mendekotasunaren 3+ gradua sortzen du foru sisteman. Era berean, Kontseiluak mugak dituzten eremuetan kokatutako nekazaritza ustiategitarako laguntzen deialdiaren ebazpena onartu du. Ebazpenaren arabera, 1,4 milioi euro emango zaizkie 700 eskatzaileari. Gainera, Gobernu Kontseiluak Araba Interkop laguntzen deialdia onartu du, Arabako enpresa txiki eta ertainen nazioartekotzea sustatzeko. Deialdiak 770.000 euroko zuzkidura izango du. Bestalde, Gobernu Kontseiluak Foru Aldundiko Administrazio Orokorrari energia elektrikoa 2027 arte hornitzeko kontratua esleitzea onartu du, gehienez 2.254.000 eurokoa. Aldi berean, Kontseiluak garbigunetako hondakin ez arriskutsuak kudeatzeko zerbitzuaren esleipena onartu du. 625.000 euroko inbertsioa izango da, 2 urteko egikaritze epearekin. Halaber, Foru Gobernu Kontseiluak Villafranca eta Egileta herrien arteko 132 errepidea hobetzeko proiektuaren idazketaren lizitazioa onartu du. 240.000 euroko aurrekontuarekin eta gauzatzeko 12 hilabeteko epearekin. Beste arlo batean, Kontseiluak hitzarmen bat sinatzea onartu du, Lamuzako parkearen erabilera Laudioko udalari lagatzeko, parkearen kudeaketa publikoa eta kontserbazioa bermatuz. Eta azkeniz, Foru Gobernuaren Kontseiluak 2026rako lehen lan eskaintza onartu du 40 plazarekin.